Lehenengo platera ogia izango da, eta ekarri du zenperetikan ogi aukera zabal guzti hau. Bertan dago okindegia, eta nola du izena okinek? Dagig. Dagik. Gorantziak hemendikan dagik. Hemen dituzu zure ogi aukera zabal hau. Baitu gehiago, baina 10ekin nahiko. Nahiko egungo. Nahiko, oso ondo. Beira, ze polita, eta gu bagoaz lehenengo platera egitea. Hemen ditugu osagaiak. Pikuak, piku freskuak, gazta, espeletako pipergorria, mamia edo gatzatua, erromeroa eta eskia tomilloa. Eta berak ekarri ditun bi produktu berezi hauek. Berak esplikatuko ditu zer dian. Hau da? Estia, bipergorriaikin egina, Gastua? eta hoi estia akaziako estia. Oso ondo, baditugu osagaiak, hasi egingo gera. Bez hartuko du ogia, Bai? hemen. Mamia, Ja? Gatzatua? gatzatua. Gainean horrela. Gatzatua norbeak egina, hala, erosia. Hemen. Hori da, pikuak, piku freskuak, Piko freskoak. erromeroa eta eskia, gainetikan, bere espezi puntu hori emateko. Hola. Hala. Pikuak biltzeko garaia. Esango genuke, guazen pikutara, baina piku bila. Zondo, ze kolore, Huita, Oso polita. Neurriak ere aproposak. Badu indarra plateronek, Gatza, pikua, kugila, estilla, espeziak. Na? Hemen, bez hartuko dut biperaikin ina estia. Bai, espeletako pipergorriakin egindako estia. Ze era desberdinetan erabiltzen nahi dian, ze espeletako piperra, Bai, espeletako bipera. Formato desberdin asko ikusten nahi dira. Biper beltsa bezala denetan emaiten du, Hori da. usaia Bai, badu bai, bai. denetan emaiteko. Hori da, bai. Eta gero Ez era da bipera, desberdinetan. Pikantia. pikanta handi batekin. Goztu emaiten du, gero haua berotzen du, ez du pikanta handia izaiten. Hori da. Estiarekin, gozoarekin nastu ezkeo, Ha? pikantia pixka gutxitu egiten da. Hau, piperra utza. Piskat eman. Eta gazta. Gazta. Gazta hemendikan ebaki dugu, garaziko, Donibane garazikan egarritako gazta. Bai, Edo gazna. gazna, guk. Zuek gazna eta gu gazta. Hala. Zati txikiak egin dizkiogu. Oso, tartekatuta. Eman. Hala, zati txikitan. Pikua, mamila, gazta Hola. eta ogilaren gainean. Berritz gainetik. Gainetikan Pixka nahastuta eman. ditugun eskia eta erromeroa. Hala. Txumin, hori astu zaigu, ez da? Ez dut, hau hartu dut, biak itentu, me hau hartu. Ah, bale. Hala, Biak bertze- erakutsi ditugu, bertze baina egun kasu batez- honetan hau erabili dugu. Hala, bertze... Egun batean erabiliko dugu. Hoi erabiliko du. Osagai guztiak hemen txen. Hau fini, prest. Fini, ze fini. Hemen, prest. Hemen, gaurko gure hasierako platera. Gure xefaren azken ukitua. Ogi xigortuaren gainean, pikuzatiak, mamia, gazta, ipini eta estiarekin gozatu. Eskaia, erromaroa
eta espeletako piperrautza gainetik bota. Prest porratzeko. Porratu baino lehen, ogiak aitatu. Zenpereko okinak egindako ogiak dira. 10 bakarrik ekarri dituzu, baina aukera zabala dute. Bai, itentu pestetako ustrekin jateko itendu ogia lemon barnean emanik, Limoia. Lemoia, barnean emanik, itendu foie graikin jateko ogi bat pixkat azukratua, argun goxoa, eta baitu oino behar ba bortz edo 6-8 mota, itendu batio gaznaikin, apeitifaikin edateko eta hua jateko, bez baitu ogia frango. Eta seguru eukiko dula baita ere, zeliakoentzako adibidez. Ogi berezia jambardunentzako. Bai. Osake, zenperen bado aukera. Hemen ebai, han ebai, baina zenperen gogoratu, okina mezie, nola zan? Darrig. Dagik egindakoak. Eta orain, tastatu. Hola, baina eskuekin jango dut, ezta? Bai. Txomin? A ber. Kurioso jaten duten, Venga, ba. Kombina eta goxua. Pikua. Oso goxua. Gaztan gogoratu, honi bane garrazitikan ekarritakoa dela. Bai. Pikuak han inguruan bildutakoak, arbolatikan. Eta oire, hemengo gauzekin ina, mamia hemengo gauza, pikoa denek antxu badatzetan bada piko ondoa, eta gazta, bez, ara, hemengo gauzekin, eta simplea, Hori da. me ona. Postre bezala o afaimeri bezala ere bai. Bai? Baita ere.